bueno, gaur ere berriro hemen elkartu gara, gehiengo sindikala Eusko Jaurlaritzaren aurrean, salatzeko lan istripuen eta lan gaixotasunen gorakada. 2020 urtea ez da salbuespena izan, eta gutxienez, 66 langile hil dira lanian, 56 erkide autonomoan eta 10 Nafarroan. 2019 urtearekin konparatuz, lan istripu hilgarriak 43% igo dira. Oraindik gainera Joakinek desagertua jarraitzen du duela 11 hilabete pasatxo Zaldibarreko zabortegian, eta urten ere pues lehenengo istripu hilgarria izan dugu, gazte bat 36 urte azpi kontrata batentzako lan itezun Iberdrolarentzat. Esan behar dugu ere laneko gaixotasunarengatik zenba langile dira ez dakigula, zeren datu ofizialak ez ditugu. Amiantoaren eraginez gutxienez Euskal Herrian 28 langilea hil dira, eta COVID-engatik ez dakigu zenba langile hil egin dira. Dakiguna Hego Euskal Herrian pandemiagoeran COVID-engatik hil direla 4.007 langile, eta horietatik 1.450 ez adineko egoitzetan izan direla. Eta urteak daramagu sektoreak pairatzen duen prekarietatea eta pandemiarekin agerian geratu da. Esan behar dugu, ez dutela Eusko Jaurlaritzak eta Nafarroan gobernuak hartutako estrategiak COVID eta prekarietateari aurre egiteko ez dutela funtzionatzen. Eta dakiguna, usten dugu iritsi dela momentua lan osasuneko politikak errotikan aldatzeko. Bizitza eta osasuna erdigunean jarri behar da beste guztien gainetikan. Horregatik, egoeraren larritasuna ikusita, Eusko Jaurlaritzari eta Nafarroan gobernuari eskatzen diogu enpresan gaineko kontrola handitzea. Horretarako, kontrol hori egiteko Europako batez bestekearekin teknikariak parekatu egin behar dira, eta eskatzen ditugu teknikari gehiago lan ikuskaritzan, lan osasunean eta Nafar Institutoan. Parekatze hori lortzeko gutxienez beste 100 teknikari behar dira erkide autonomoan eta beste 50 Nafarroan. Baita ere, eskatzen diegu ez kontratatzea prebentzio arloan zigorra jaso duten enpresekin. Bestetik ere, esaten duguna da, Hego Euskal Herriko enpresa guztietan arriskuen ebaluazioa egin behar dela, ikusten dugu lan baldintza psikosozialak okerrera egin dutela, eta bi urteko epean uste dugu enpresa guztietan arrisku psikosozialak gutxienez ebaluazio bat egin izan behar dutela. Horretarako, egoeraren larritasuna ikusita, erregistratuko dugu bilera bat Idoia Mendiarekin.